Lehendabizi esan behar dugu, zaigula egokia iruditu, parte hartzearen inguruan eraman den prozeduran. Berriro ere, hasieratik hainbat eragile kanpo utzi zituzten, baina larriena da ez dagoela markorik eztabaida hauek eta adostasunak lortzeko. Alegazioak egiteko epeak irekitzen dira, eta gero gobernuak erabakitzen du horietatik zeintzuk onartzen dituen eta zeintzuk ez. Bigarrena, guretzat inportanteena da eta ikusi duguna, Hezkuntza Sailak aurkeztu dituen kurrikulum dekretu proposamen hauek LOMCE ezartzeko tresna direla, eta nagusiki hori dela, LOMCE ezartzeko tresna. Kezkagarria iruditzen zaigu, Hezkuntza Sailak Heziberri 2020 marko pedagogikoan hartutako bidea. Egin duen kurrikulum dekretuan, hori ikusten delako, azken batean LOMCE aplikatzeko tresna dela. Kezkagarria iruditzen zaigu, ez duelako inolako aurrera pausorik ematen, gure hezkuntza sistema propioa eraikitzeko, ez du oinarririk ipintzen gure hezkuntza sistema propioan aurrera egiteko. Eta azken batean, gure hezkuntza Madrileko kontrolpean, Madrilen kontrolpean uzten du zalantzarik gabe.